Kaixo lagunok, gaurko honetan Dado Eskola izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Dado Eskola jolasa, 8 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalarin artean jolasteko modukoa da. Jolasian hasi aurretik kajie zabalduko, dado danak atarako ditugu eta jolaserako prestatuko gara. Ze elementu dugu jolaserako izenak berak ondo esaten den moduan, daduek ditugu. Alde batetik badauku daduak izkiak edo letrak agertzen dienak, eta bestalde baditugu daduak irudixak agertzen dienak, eta irudi horrek adieraziko da gaiak. Dado Eskola jolasian hasi aurretik importante. Jokalari danen artean adostuko dugu jolasaren iraupena zenbatekoa izango da. 10, 20 edo 30 puntutara jolastu geinke. Eta horrek pixkat determinauko du jolasen iraupena, laburragoa edo luziagoa izango da. Orduan horixe, erabakitzen baldin badugu 20 puntutara jolastuko dugula, 20 puntu eskuratzen dituen lelegoko jokalari hori izango da irabazlea. Eta orain bai, nola jolasten da? Txandaka jolastuko da, erlojuan orratzen noranzkoan eta jokalari gaztiena hasiko da jolasian. Jokalari gaztienak bere eskuetan dado danak hartu, ondo nahaztu eta mai gainean bota beharko ditu. Behin mai gainean da zenean dado danak, inbarko dituguna dado horrek ordenau. Euskaraz jolasten baldin badugu, jolasa gazteleraz ina dagoenez, kasu honetan agertzen da V, dado hori barrero jaurti beharko dugu, euskaraz erabili aldugun beste letra bat agertu arte, bale? Ordena bengo ditugu, guazen ikustera zer dagoen hemen. Ordenatzerako orduan, ipintzen ditugu ilara baten, izki edo letra guztian. Eta horrein parean, kolore berdineko ikurra daukien daduak. Ikusten dauzen moran badauko M, S, N, A, P eta gaiak die hauek. Ze gai daukou? Badaukou edari bat, monumentu bat, zerbait borobila, hau da objektu borobil bat, herri edo hiri bat eta pertsonai ezagun bat. Zein da dinamika, badakigu ja ze dadu daukoen eta ze gai daukoen mai gainean, eta orain bai, edozein jokalarik alik eta azkarren inberrako dauena da gai horrekin lotuta, hitz bat esan beharreko dau, hemen mai gainean dazen letra horreitako batekin hasten dana. Baina ojo, ze gaia eta hitza ezingo die izan biak kolore berdinek bat, bale? Hobeto ulertzeko adibide bat ipiniko dut. Lehen esandako moduan ez da utxandarik, eta orduan alik eta azkarren hitza esaten dauenak, daduak eskuratuko ditu, bai? Beitu, Portugalete. Ze geixau. A ber, Txaso, harri hau, Zagar daua. Notre Dame. Borobila eta pertsonai ezagun bat. Madonna eta borobila arrautza? Ez da guztiz borobila, baina ez dakit. Onartzen baldin badugu jokalari danen artean, hauxe. Jokalari bakoitzak asmatu dituen hitz bakoitzeko daduak ipiniko ditugu bere aurrekaldean. Eta asmatutako hitz bakoitzagatik puntu bat eskuratuko dugu. Kasu honetan pentsau nik 2 asmatu ditudana eta erronda honetan 2 puntu irabaziko ditut. Urrengoko errondarako barrero dado danak hartuko ditugu eta urrengo jokalariak barrero nahaztu eta dinamika berdina. Gainera bota eta hitzak asmatzera. Azkenik ohar bat. Daduek hainbat alde dauki, orduan pentsau zenbat gai posible da zen, gai ikeragarri pila bat datoz eta gaien azalpena hemen kajan bertan eukiko duzu, bale? Hauxe da Dado Eskola izeneko jolasa, jolas txiki bat, eta hizkuntzakin jolas egiteko jolas aproposa. Gaurko bideoa gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.